Joyesi nomait iruditzen zitzaion hori, etak, utzi zuela alde batera alderdi ideologiko eta politikoa, eta hori lantzea alde batera utzi zuela, eta sartu zala alako aktivismo ikaragarri baten, gurpil zoro baten, nola bat, ezta? Bera, krisi sakonean sartu zen, dudarik gabe asko pentsatu zuen, Joyes alakoa zen, etzun erabakirik hartzen eta etzun irizpidek finkatzen dena ondo prozesatu arte, hori umetatik ala ezagutu nuen, eta hor ere gogo eta prozesu sakon bat egin zuen, eta azkenean hori eta ustea eta iparraldetik alde egitea erabaki zuen, ezta? Beti gogoan dauket hemen azaltzen den bere poema bat. Poema honek gogoratu arazten du Xabier Leteren Euskal Herri nerea ezin zaitut maite. Joyesek ere horrelaxe hasten du poema. Pueblo mío, no puedo quererte, holaxe. Nik ez dakit Leterena izango zen burun edo segurazko berari holaxe irten zitzaion, ezta? Euskal Herri nerea ezin zaitut maite, baina nun biziko naiz zugandik aparte. Anaien aurpegian begira da hotza, ezpainetan iraina, harrizko bihotza. Loli, 78an itzuli zinen zu Ipar Euskal Herritik? Bai. Handik urtebetera Joyesek eta utzi zuen? Hala da. Eta gero Mexikora alde egin zuen? Bai. Nola jaso zenuen albistea? Mexikora alde egin behar zuen albistea? Ni berez posakin. Pentsatzen non, errespetu guztikin, bere beste erabaki bat, bere bizia beste modu baten eramatea erabaki zuela, eta, errespetu guztikin. Eta modu baten posakin ere, bai. Etaren munduan nola hartu ziren berri horiek? Nik esango nuke aldeitea, baino hola Hego Amerikara jutea, esan bueltatzea Euskal Herrira, Euskal Herrira. Orduan, naiz eta denon guztokoa ez izan, ez zeuken konnotazio hori hain txarra berentzako. Eretzat izaten da bakardade hura, argirik gabe. Herri mine baino lehenago nik beste faktore batzuk jarriko nituzke. Bat, ja Mexikoko helburuk beteta zeuden. Ikasketak, semea zeukan, eta berak nahizun semea famili giroan hasi. Eta hori bere atxe ere inguran izan zezala semeak, ez urruti behintzat. Baina bada niretzat faktore bat oso uste nik klabea dela. Eta da, Joyesek jokatu zuen pertsona autonomo modura. Aterki guztiei ies eginez. Bera, erabat autonoma sentitzen zalako. Bera, ja etzan etako Joyesura. Joyes Mexikon nekane izan zen.